Ki goian daukak ez. Ba. Ba. Bera ez, bai. Jo, haituzu. Atxaldeon. Badakizue inurriak aspaldian dabiltzala gizateriaren imaginarioaren inguru-minguru. Grezia garaietan ere, hantxe nonbait ere gero Esopok nola hartu zituen eta alegiak egin, testamentu zarrean ere esaten da, proverbion liburuan eta anagertzen dira eredu bezala sinaurriak, inurriak, beren antolamenduan eta beren sozialitate hortan eta ia sozial izakiek bezala konsideratuak izan dire eta gizateriarentzat betidanik hori izan da eta egia da eragin handia izan dutela bai gizateriaren ibilbide luzean, baita literaturan ere. Esopo gandik hasita eta Esoporen arrastoak nik uste gure letretara iritsi dira, badakizu hainbat itzulpenen bitartez, Esoporen gandik zuzenki ez bada, La Fontaine edo Samaniego eta beste batzuen bitartez, hori biliziren Zaldubi eta Zerbitzari eta Erizanburu anaiak eta batez ere Otsobi, erreferente bat alegien mundu hortan. Baina egia esan bestelako eragini gure letretan batez ere gaurko egunean ezain beste Mariasun Landaren literaturan baditu aurrekariak eta behin argitaratu izan du zeozer inurren inguruan. Ipuinen bat beste ere bai, Marikanta eta inurriak. Eta inurriak nunbait ere liburuan bezala tarteka-marteka muturra agertzen dire Mariasunen mundu imaginarioan. Baina deplauki osorik eta monografikoki, nolapait esateko, ez. Salbu eta liburu hontan agertzen diren arte. Eta nik uste dut hau alde hortatikan gainera bere lehenengo helduentzako sail batean egiten duen lehenengo naiz eta helduentzako literatura betidanik egin izan duen Mariasun Landak, ze bere ipuinetan ere, askotan ere aur gazten dako, baina baita helduentzako ere badiren, eta gero badu baita ere beste entsegu bat ere, erdaraz eta gero euskaraz publikatua helduentzako, baina helduentzako sail batean nolapait ere deplauki eta intentzio osoarekin, hau da bere lehenengoa, eta ara non, faltan baldin bagenituen inurria gure letretan, orain inurriz beteta gaude. Eta ekartzen digu inurritegiaren hiztegia. Ez behar bada erabat osotua, beti ere osotzeke eta gauza hor gelditzen dire, agian beste aldi batez ere osatzeko, baina halako hiztegi moduko bat. Eta alegietan ez bezala, Mariasun Landak egiten duena eta ekartzen diguna da beste begirada bat. Beti izan da, eredu bezala, segurazki hor kristautasunak ere izan du bere eragina gure letretan eta mendebalde osoan, inurriak eredu direlako, langilea direlako, bakizu inurria eta itxitxarren artekoa, bai eredugarria bata, beste arbuiagarria, baina Mariasun Landak aldiz ekartzen digun begirada bestelakoa da, ironikoa da, humoretsua da, paradogikoa, eta sarkasmoz betea ere bai, baina bere buruaz ere trufatzeko modukoa, eta inurri eta inurritegiaz trufatzen den einia noski gizateriaz trufatzen da, humorez. Eta estilikoki, naiz eta ez den gehiagin nabarmentzen orain arte egin duen literatur eta modutik eratik, oso hizkera bakizuen neurtua, soila, barrokismorik gabekoa, zehatza, eta nik uste dut gainera, horrekin bukatu nahi dut, hontan, inurriei buruz olako gauza bat egiteko, mikrorelatoak eta ipuin laburra hauek eta literatura mota oso egokia da, bestenaz, novela tzar bat egitea, adibidez inurriei buruz, ez dakit, agian batek inen du, baina iruditzen zait, fondo forma hortan ere, betiko arazo hortan ere, asmatu egin duela, gai hori era hontan tratatzearekin. Eta hori da, orduan, esan, aurkezpena, orain jendarteko aurkezpena dela hau, liburu honena, eta zer eginen dugun aurkezpen hontan, batetik Mariasun Landak aurkeztuko digu eta azalduko digu bere sortze prozesua edo uniburuz zergatik eta nola egin duen, eta gero egin nahi izan duguna da, horko testo laburroietako batzuk eta errezitatu. Eta horretarako izanen dugu gurekin Ramon Agirre aktorea, eta beraz, bera izanen da esatari,
Eta baita ere musikaz lagunduta, eta musikari handi bat ere izanen dugu, Garikoitz Mendizabal, Bilboko Udal txistulari bandako zuzendaria, eta hor eginen dute ondotik. Hoiek egiten dutenian favorez ez tartean txalorik eta ezerre. Hasi eta bukatzen dutenian ja, bai, ikusiko. Eta ondarrean, horren ondoren, nahi baldin baduzue, galderak eta erantzunak, eta bar. Eta bukatzeko, bakizue liburuak hor daudela, gaur jendarteko aurkezpen berezia delako, eskaintza berezi bat ere eginda, eta gainera hemen egilea dago, eta honekin ja bukatzen dut, Mariasun. Zuri hitza. Bale, ederki, Jose Angel, mila esker. Eta batez ere, mila esker Ramon Agirre lagunari, Garikoitz Mendizabali, Pello Zabururi, hor ilunpean dagoena, baina asko lagundu nahuela prozesu guzti hontan. Eta batez ere, baita ere, Pamielari begira, hemen Txema Aranezen lanari ere erreparatu nahiko nioke, eta esan publikoki ze eskertuta nagon, egindako lanagatikan, zere nire kontakizun laburra hauei erantzi zituen, bere kabuz eta bilatzen, bestiario sarretatik zenbait grabatu, eta benetan hori idazle batentzako opari bada. Bueno, opari bada dana, zuek hemen egotea batetik. Eta benetan diot, ze gure bizitza oso inurritxua da, gauzaz beteta daude, eta badakinik zer dan leku batea jun beharra, olako ordu batean, eta orduan bihotzez eskertzen dizuet honea etorri izana. Eta, bueno, lanari buruz, ze esango dizuet, ezagutzen hau zuen, badakizue aspaldi landu detelanik narrazio laburraren nolabaiteko zea hori, teknika edo ez dakit jaioa sentitzen naiz narrazio laburrean, baina kasu honetan oso laburrak dira. Eta hor ja sartzen nintzen eta konstiente nintzen idazten nituenean genero deituko diogu, berri batean sartzen nintzela. Mikroipuinak deituko diogu. Esaten deituko diogu, zeren hemen inurri atzean edo epilogoan jartzen dudan bezala, terminologia ez dago bat ere finkatuta, ez da? Adibidetxo bat jartzeagatikan, jaso nituen internetik, terminologia, entzungo duzuen bezala, zenbat forma edo modutan deitzen zaie kontakizun laburra hauei. Ipuin laburra, ipuin oso laburra, ipuin niminoa, miniaturazko ipuina, ipuin mengela, berehalako ipuina, minuto bateko fikzioa, fikzio lasterra, bat-bateko fikzioa, mikroipuina, mikrofikzioa, mikrokontakizuna, minifikzioa, minitestua, testu ultralaburra, kontakizun laburra, arnazei gabe gelditu naiz, ezta? Eta taxonomia pejoratiboan ere honakoak aurkitu daitezke. Kontakizun nanoa, embrioi testua, ipuin laburpena, narrazio nanarroa, txorikaka narratiboa, txiste sorta, eta bar. Orduan, ze erakargarritasun dute ipuin nano hauek, ez da, idazle batentzako. Niretzako betidanik oso gustokoak izan ditudan ezaugarriak. Laburtasuna, trinkotasuna, arintasuna, umorea. Umorea diot, zeretzako da osagarri ezinbestekoa, bai bizitzan eta bai literaturan. Eta baitaren nolabait esateko ludikotasun alderdi bat. Ondo pasatzea irakurtzen, ondo pasatzea idazten. Eta egia da, nek oso ondo pasadetela. Ondo pasadet batez ere idatzita daudelako urte desentetan zehar. Hemen testo batzuk dituzte urte desente, zegoatzen naiz, dagoeneko ja batzuk erakutsi nizkiola Alsun Balzolari, eta Alsun Balzola izen 5 edo 6 urte. Eta beste batzuk berriz joan den urtean, orain dela hilabete batzuk. Baina zerretik idatzi hau, jakin gabe gainera argitaratuko duzun, ez duzun argitaratuko, pilatu joan zaizkit etxian, pilatu diot eta
Ez nuen ikusten ere, nolabait, proiektu bat, narratiba luzeago den kaso horietan bezala, ez da. Baina hala ere, ez dakit, estiman nituen, zuzentzen eta zuzentzen ibiltzen nintzen, harik eta harinago izateko, harin eta trinkoago, ze mikroipuin hauetan, nolabait esateko, esaten dana, kontatzen dana, modu oso errexian, batzutan irudituko zaizue errexegi batean, esateko moduan, hau nik ingo nuke, bai, posible da, behar da, bai. Azpian dagoena da kontutan hartu behar dana, ez da? Azpian, hau da, izeber batekin konparatuko bagenu, behatzi atal, izeber horren behatzi atal urrazpian daude, baina horrek mantentzen dute izeber edo masa guztia. Hemen ere ipuinaren azpian dago mesua. Mesua edo benetan ez kontatu behar dana. Eta alde hortatikan ere izenburua oso garrantzitsua da. Osea, buelta asko, gezurra badirudi, hemen testo batzuk landuta daude izenburuak aukeratzeko, adibidez. Izenburuak izan behar du parte bat gehienetan, ez beti, baina gehienetan. Eta gezurra badirudi ere, ni nintzen oso konstiente, baina genero hau puri-purian daola, nonbait gaur. Nik referenteak kontakizun hauetan, betiko Augusto Monterroso, hemen omenaldi txiki bat egite zaio, noski, Julio Cortázar, eto ez dakit, igual testo laburretan, zerreun indiaren beraien, ez da, zenbait liburu testo laburrekin, asko gustatu zait beti testo laburren, baina zer pentsa ematen dutenak, ez? Konparatzekotan, likorizko bonboi batekin konparatu daitezkena, eta pixkat hartzen duzu, berehala irentzi, baina gustua mantentzen zaizu luze. Eta interneten sartu, eta, sartu esan dut, tesi asko aurkitu ditut, honen inguruan, material desente, autore ez ezagunanetzako, baina irakurtzen ari naizela, eta hemen argitaratuta daudela gazteleraz, ez nekien. Eta dudik gabe blogetan eta gazte jendenkan, ikusten dut, asko zabalduta daola. Pentsatzen detelako oso literatura, gara jontako literatura izan daitekela. Beste guztiak ukatu gabe. Eta beste guztiak beti hor egongo dira. Baina badute, mikrorrelato hauek, gure garaiari erantzuten dioten zerbait. Hau da, denbora gutxian zerbait kontatu eta kontatutako horrek iraundu, ez da? Dezala, pixkat irribarre baten antzera. Horregatik inaurri aurrean, esaten dudan bezala, konturatu nintzen, hitza horre bat baino egin behar nuela abiso bat bidali esanaz, hau ez da hiztegi bat, hau da PowerPoint bat, igual PowerPoint bat utzi nahi duena pixkat irrifarre bat Txesair katuaren tankerakoa. Eta horregatik inaurriatze zea hortan, jarri dut baitare hausnarketa bat, laburtzen duena pixkat esan nahi nuena momentu honetan. Ez da ez den hiztegi honen errua, fast literatura bezala konsumitzen bada. Baten batek esan zuen nobelaren etorkizuna ipuina zela, eta ipuinarena aforismoa. Izan ere, etorkizuneko inurriek tweet, SMS eta WhatsAppen grina izango dute, eta baita irudika ezin ditzakedan beste testu laburrena ere. Beraz, mundu zurrunbilotsu honetan, nun gutxiago gehiago den, laster literaturari eskatuko zaio egun guztirako hausnarketa gai bat ematea irakurketa minutu batzuen truke. Irakurtzeko denbora geratzen bada, noski. Bukatzeko, ze pesatzen dekero galderetan ere jarraitu dezakegula pixkate, hitz egiten guzti honetaz, humoretaz zerbait. Humorea eta literaturen ikuste beharko lukela kongreso bat. Baina, kasu honetan ezinbestekoa da humoren osagai hori, ez da.
Eta azkenian, badago autore, filosofo frantses bat, nire, bueno, desente gustatzen zaidena, garaikidea, André Comte Sponville, Petit traité de grande vertu, bertute handien tratatu txipian, liburua pixkate irakurri detena, eta hor humoretaz esaten duena, irakurri nahiko nizuke pixkat bukatutzat emateko nire, zea. Gauza askotan ez neon ados filosofo honekin, baina behintzat aipatutako esaldi hauek sinatu ditzake dela uste dut. Irrigarria da nork bere burua serio hartzea. Humorerik eza, humiltasunik eza da. Buru argitasunik eza, arintasunik eza. Nor bere buruarekiko leial ez izatea da. Zorrotzegi edo oldarkorregia izatea. Eskuzabala, estia, errukitsua ez izatea da. Ia beti. Ez zait interesatzen barren maltzurra, suntzitzailea, burlaskoa, mingarria, hilgarria, gorrotozkoa edo borrokakoa. Interesatzen zaidan humoreak, eta hori azpimarkatu nahi nuen, interesatzen zaidan humoreak bere buruaz egiten du barre, edo bere buruaz bezala egiten due barre besteetaz. Oso ongi. Mila esker, Mariasun. Eta orain esan bezala beraz, izanen dugu liburu honen lagin bezala, baina lagin mamitsua eta nahiko betea, Ramon Agirre aktore esatari moduan gaur, aktoren ahotik, eta Garikoitz Mendizabalen musikaz lagunduta. Horritzen zate, gure literaturan lehen ez dut aipatu, baina primadera astetik udazken erarte, nola lan egiten duen Xinaurriak, gure Mikel Laboa zenak kantatzen zuen bezala, beraz, Xinaurria beti izan dugu oso gertu. Aurrera. Adiskidetasun. Inurri bat arras zori gaiztoko sentitzen zen. Kasu bakarra eta ez ezaguna lurrazpiko inurritegietako mundu korapilatsu hartan. Zergatik? Galdetu zioten adiskiderik minenek. Ez dit kasurik egite. Berango etortzen da, gure urteurrena ahaztu egintzaio, esan zuen zezelka zori gaiztoko inurriak negarrari ezin eutsiz. Ea beste batekin dabilen, esan zuen inurri konfidente veteranoenak. Elkarri begiratu zioten denek, zehatz-mehatz aztertu zuten. Tentsioak gora egin zuen, une batean. Harik eta azkenean, inurri bat gorri-gorri jarri zen arte, ezin nabarmenago. Dida batean jantzuten, amen Jesus batean. Etzen inurriaren arrastorik geratu. Zuengatik ezpaliz, adiskide maiteok, zori gaiztoko inurriak, asperen bat bota zuen lasaiago. Diban. Inurri neurotikoak psikoanalistaren gana jo zuen denbora luzez. Patuaz kexatu zen. Bere izaeraren errua gurasoei leporatu eta lurreko jainko guztiei egotzi zien tximeleta izanez izana. Psikoanalistak esan zionean neurosiaren irtenbide bakarra bizitza zen bezala onartzea zela,
iruzur egin ziotela sentitu zuen barrenean. Ez zitzaion arrazoirik falta. Psikoanalista sorgin orratz baten antzera egan egiten saiatzen zen egunero, gauez eta ezkutuan. Hori bai, errudun sentimentu izpiri gabe. Familia. Insektu guztiak familia handi bat gara. Aldarrikatu zuen Inurri apaizak. Gure artean ez du egon behar sexu, tamaina, kolore, nazionalitate ezberdintasunik jarraitu zuen. Eta termitak ere bai? Moztu zion Inurri petral batek. Horiek ez da aipatu ere niri. Izan ere Inurri apaizark termita bikotekide bat izana zuen Afrikan misiolari egontzen garaian. Eta noski, ezin zuen ikusi ere egin. Galdera. Inurritxo batek jaio bezain pronto galdetu zuen ea zenbat denbora zuen bizitzeko. Inork ez zuen jakin erantzuten. Are gehiago, lagunak minduta sentitu ziren. Mukizua besteak lotsagarri uzten ari baitzen. Bizi eta isildu, erantzun zioten. Historia. Inurrien historiak dioenez, suntsitu baino 8 mende lehenago, dinosauroak saiatu ziren inurritegiak inbaditzen. Behin eta berriro saiatu gainera. Eta gero, beren kodizeetan izkiriatzen zuten et domuit fornike. Inurriak menperatu ditugu, alegia. Baina ez zen egia. Eta edozein inurrik irribarre egiten du gaur egun hori guztiak gogoratzean. Horren froga dugu, gaur egun, oraindik ere, salgai daudela inurrien aurkako produktuak auzoko edozein dendatan. Igande. Igandean ez da lan egin behar, errebindikatzen zuen Inurriark. Azkenean, errebindikazio hura onartu zutenean, zoriontsu sentitu zen. Bere bizitzako lehen igandean, berandu jaiki zen. Hankatxo bat luzatu, eta geroxeago besteak. Inurritegitik irten zen, behin eta berriro. Asperen egin zuen, ispilurik ez zeukalako. Burutxoa igurtzi zuen aurreko bi hankatxo ez, eta pentsatu ere egin zuen. Ideia handi bat izan zuen. Hain handia, ezen buruko mina jarri baitzitzaion. Baina geroxeago ahaztu egin zitzaion. Buruko mina. Buruko mina ez, ideia. Igande hura etzen berehala bukatu. Inauteri. Urte hartan, baten batek proposatu zuen inurritegian inauteriak ospatzea. Zuzendaritza taldeak gogotxarrez onartu zuen. Ez zaie beti ez esan behar, arriskugarria da. Inurriek mozorroan eta maskaretan pentsatu behar izan zuten. Konpartsa eta desfileak antolatu. Inurri batek elefantez mozorrotu nahi izan zuen, baina oso zaila ikusi zuen. Kokodrilos mozorrotzea ere otu zitzaion,
baina oraindik zailagoa iruditu zitzaion. Zizarez jantziko naiz, erabaki zuen bere burua errealistatzat hartuta. Asko jota, inurrikara gailu baten antza izatea lortu zuen. Baina desfileko originalena izan zen. Besteek inurri mozorroa janzteko erabakia hartuta baitzuten. Lehen eta azken aldia izan zen, inurritegi hartan inauteriak ospatu zirena. Bakatu. Ikastaro. Inurri batek betidanik saxo jolea izateko ilusioa zuen. Gure txistua ezagutzen ez zuelako. Inurrientzako saxo ikastaro bat antolatu zutela jakin zuenean, lehena izan zen izena ematen. Baina laster, batzuk berandu ailegatzen hasi ziren. Beste batzuk lehenago alde egiten. Geratzen zirenak berriketan aritzea besterik ez zuten nahi. Beraz, ikastaroa bertan bera geratu zen laister. Eta hori, inurri baten bizitza laburrean, egundoko tragedia da. Konponezina, behin betikoa. Kulturaniztasun. Txiki-txikitatik esana zioten, ez ezkontzeko inurri gorri batekin. Baina hoietako bat ezagutu bezain pronto, ero maite mindu zen. Ezkondu eta ume gorri beltzak izan zituen. Harrezkero beti esan ohi zuen, kulturaniztasunaren aldekoa zelako egin zuela hura. Literatura. Inurri batek bere bizitza kontatzeko sekulako premia sentitu zuen. Hori idazten bazuen autobiografia izango litzatekeela esan zioten. Eta hitz berriarekin txoratuta gogo biziz ekin zion lanari. Autobiografia. Haurtzaroa etorri zitzaion gogora eta inurritegi bat ikusi zuen. Helduaroa etorri zitzaion gogora eta inurritegi bera ikusi zuen lankidez beteta. Baina ezin izan zen haien izenez gogoratu. Bizipenen errepasoa egin eta euriaren eraginez inurritegia urpean geratu zeneko eguna salbu, ezin izan zuen gertakizun gehiagoz harro agertu. Hala ere, inurri tematia zen, eta bere garaiko inurrien paradigma zelakoan, uste eta egiatasun osoz idatzi zuen bere benetako bizitza baino gehiago, bizitu izan nahi lukeena. Baina autografia hau ez da egia, zioten lotsagabe batzuek. Ez jakin alakoak. Autobiografia gauza zaharkitua da. Orain autofikzioa da, puri-purian dagoena. Liburua bestseller izan zen urte hartan. Monterroso, Augusto. Eta dinosauroa esnatu zenean, inurriak antzeuden. Osasuna.
inurri naturista batek gupidaz begiratzen zien besteei. Ez dakizue zenbat toksina duzuen gainean. Nire bizitza berriz, sanoa da oso, eta zarra izatera helduko naiz. Esaten zien besteei, azenario bat kraskatzen zuen bitartean. Egun batean, behi bat pasatzen handik. Eta inozentzia osoz, bat-batean eta ustekabean, 727 inurri zanpatu zituen naturista barne. Vedet. Letizia izeneko inurri batek zine izar izan nahi zuen. Baina inurretegi hartan ez zegoen, ez zine zuzendaririk, ez gidoigilerik, ez kamerarik, eta are gutxiago eskript izan nahi zuen inurririk. Beraz, Letiziak erabaki zuen antzerkigintzarako jaioa zela. Baina inurretegi hartan ez zegoen agertokirik, ez bambalinarik, ez fokurik, eta are gutxiago Hamlet nor izan zen jakingo zuenik. Beraz, Letiziak pentsatu zuen abeslari izatea. Belkanton hasi eta denbora gutxira, beste inurriak txitxarra deitzen hasi zitzaizkion, eta mesfidantzaz begiratzen. Ura ere utzi behar izan zuen. Letiziak, garia zitsua garraiatuz, besteen lerroan sartzen zen bitartean, zer esan zuen. Azen nolako artista galdu duen munduak. Ramon Agirre eta Garikoitz Mendizabal egin dute irakurketa ilustratu, musikatu eta antzestu oso ongi. Eta ez dakit, gainera testo labur hauei dagokien moduan ekitaldi hau ere aski laburra da, pintxo bat bezala, mikro ekitaldi horietako bat, eta nahi genuke ez dakit, ideia zen gainera modu lagun arteko giro hontan, informal batean eta honen ondotik, nahi baldin baduzu, honen ondotik galderak, erantzunak eta mareasun hemen dagoela, probestea okazioa, eta gustuarekin gelditu baldin bazate, hori, inurritegira joan. Ez, mesedez, ni oso gustora erantzungo nituzke edozen galdera, edozen iradokizunari. Ez dakit inora ausartuko den,
Orai, argi. Zerbait esan. Nahi iruditzen zait, oro har, naiztan nik kontzientez nintzen, testu hauetan argi dagoela, kolektibo bat dagoela, indartsua, gehiegi, indartsuegi, eta individualtasunentzako ez dagoela lekurik, ez da? Zenbait ipui laburretan, inurri horietako batek edo bestia, edo idea badu, edo diferente izan nahi du, edo zerbait eta errealitatea antolaketa zanpatu egiten du, ezta? Zanpatu egiten du, eta ez egitura berak, soilik, hori ere bai, baina bete ere besteen mesfidantza, besteen inbidia, ez dute soportatzen bestiak ere, horietako bat beristea, horietako, hori gero konturatu naiz, egia da. Eta bedet edo zea hortan hori da, ez da ilusioa bera, ez da? Badago beste mikroipui bat, pixkat aurkitzen dut ere inurri batzuk erastun bat. Eta hor, erastun horren inguruan, batek ametsa egiten du hau, besti ametsa, batek esaten du Oregon etxe realoetako zea izango dala, eta baina, gero, venga, amets guztiak bildu lanera, lanera, orden. Igual horrek sugeritzen dizue zerbait. Gure bizitza nolakoa da. Nik uste dut, Mariasun, zuk esan dezuna orain, individualtasun hori nola galtzen dan bezala ez dagoela, ez? Orduan eri iruditzen zait hori, nola esan dezun zer bururatzen zaizun, esate baterako, konbentuetako bizitzan, edo horrelako bizitza batean, ez dago individualtasunik. Zuk dauzkazu botoak, da zuri bururatzen balima zaizu gauza bat egitea, berehala zanpatzen dizu, eta besteak esaten duna, nagusiak esaten dutena, egiten da, ez? Orduan, hemen ere ikusten da, beren egitura horretan, eta niri gustatu zait batez ere, ipui hauek nolabaiteko proiekzio soziala ere badutela, ez? Eta lehen sarreran galdetu dizut, behizkian, ni irakurtzen da esaten nuen, agian, bakearen arazoa agertuko da, ze herri hontan gabiltza hemen bueltaka eta bueltaka, ez? Inurriak nolabait... Izkia. Ez dut. Baina, bueno, eta zuk nik esan dizutenean erantzun didazu, hemen ez dago individualtasunik, baina ni pensatzen dut, inurriak ere beren egituran, konfliktoak eta gatazkak eta eukiko dituztela. Orduan, nik espero nuen, irakurtzen ari nintzela, bakearen inguruan, inurriak, ze edo, nundi nora jozen duten, edo horrela, ez? Iztegi hau, astu zaileno esaten, erabat konbentzionala izan den zerbait da. Nik kontakizun labur multzo bat nitun, eta zen nolako egiturak eta eman behar nien, ez da? Iruditzen zitzetan berez kaotiko xamarra besterik gabe azaltzea horrela, baina bueno, barajatu nituen aukera batzuk, eta horrela azkenian erabaki nuen alfabeto erabiltzea, alfabetiki antolatzea, ez da. Horrek baita ere adierazten du errealitate bat, da, hiztegi irikia. Zanik jarraituko dut, era hontako testo laburrak egiten, betidanek egin delako, eta gustatzen zaidalako, ez dakit inurria dira, izango diran hipopotamoak, edo fantasmak, gorilak, ulertzen diazu, inurriak oso egokia dira, zeizu bat ere kostatzen gure bizimoduarekin konparatzea gure, eta bakea, B letrako zea, bai falta da, eta hori bezalako asko eta asko. Egia da, desorekatua dagoela alde hortatik, baina naita esan nahi dut, nire naiz hasiko orain M izkian falta dalako bi ez, eta A berriz desente zeuden, titulak ere oso garrantzitsua ziren, ez da edozein titulo balio. Baina bai, konparatu duzu konbentua eta nik esango nuke partido politikoa izan ditekela, baina baita ere gure gizartea, ez da? Hemen norbaitek jartzen du, ni leno egin diot lagun bati, hemen, ze txapela jarri duzu, frantses itxura, sekulako rolloa bota diot,
ni neuke txapelak erabiltzen ditut, baina gauza bera estaten diaten niri. Edo zer gauza diferente jarri, eta ja badaude bestiak. Esana, zergaitik, bai, ez, eta hori tontokeri bat da, baina gero gauza serioagoetan hori hor dago. Nik uste dut, oraindik inork ez dit, esan dut egun hauetako elkarrizketetan, horrela ipatu, pixkate umorea eta emakumea, ez daukate zer, hausnartuta, horren inguruan, baina egia da hemen badagoela mundu bat, femenino bat. Femenino, horren atzian zenbait gauza, agian emakumeak ulertu dezakegula, gure jokabideak ere, gure jokabideak beste emakumekiko, zenbait espazio bat demagun feministetatik, espazio feministetatik ni parte hartu izan deten, edo parte hartzen dudan, kritikatzen ditugun zenbait gauza, gero nekez onartzen ditugu beste gauza batzuk gure artean, eta en fin, hor dago. Mikroipuin nano txorikakazea narratibo hauen azpian dago, inurritegi, giza inurritegi bat, hori behar bada, ze zaila da, batzutan, batentzako, bere inbidia gestionatzea. Eta ze modutan adierazten da hori, ez da? Ze, karo, hasi, Ramon, eta hasiko gineak irakurtzen, eta, karo, ezin jarraituko, bukatuko genuke, ze laburra da, liburua, baina inurri bat, dijoa, joan nahi du Everestera. Eta bestiak esaten ditu, bueno, Everest izeneko etxe bat duzu hor, edo poste bat, edo nes, osondako aratzen, eta bera dijoa, pasatzen du hor, bere bizitza parte bat, alegin du, hilzorian dago, sekulakoa du, bueltatzen da, eta esaten du, hilo nahi, eta gainera bandera jarri nahi izaten du, baina ez zeukan denborarik asmatzeko bandera bat. Baina, jaisten da, eta beste guztiak, tontokeria induzun, osea, horrek, benetan, esaten dio batek, benetako bidaia da barne bidaia. Era hortako. Hombre, aukeratu ezkero ikusiko zenukete, ze jokabidea gure artean ere, eta egia da, pentsatzen dut, igual orain arte aipatu ez diren zenbait gauza onerako edo txarrerako emakumezkoari dagozkigunak gizonezkoari baino gehiago ulertzen. Bueno, gehiago edo berdin du, baina pausa batzutan, eta ulertuko duzuen bezala, zertarako edo idatzi gauza haue, literatura hortarako da. Roland Barthesek ere esaten zuen, ez da, literatura ez du zertarako balio, baina arnaz hartzeko balio du. Eta nahi, arnaz hartzeko balio dit. Hori horako bat idazten dut eta arnaz hobeto hartzen dut. Eta tarteka igual parre pixkatein dut. Eta humorea daukan baita ere alderdi, hori, teia terapeutikoa, distantzia hartzea, ez da? Distantzia mingarria diren gauzetatik, distantzia hartzea. Beti aipatu da humorearen azpian tristura daola, dala txampon bereko bi alde. Benetako humore ez algara, humore zentzu horrek eskutatzen dula tristura handia era berean, baina da norbera kudeatzeko forma bat. Bueno, ni bakarrik hitz egiten nahi, ez, Jose Angel, hemen... Zuzara. Ez, naiz, baina... Maite. Zaude pixkatean, zaude, mikrofona emango izute. Maite. Sasiatu gaituzu, hola esan dizunean, iradokizunen bat, edo eta, esan den, Mariasunek sasatzen gaitu, eta nik sasiatua baino gehiago txundituta nago, bakizu zer, topo iten dut nari imaginarioan orain arte inurriak zer ziran. Eta jarri nahizu orain izketan ari zinala, esan nuen, txingurriak ziran humilak, taldean egiten dute lan, ez dute ondo jarri. Gainera, ulertzen nuen, badagoela antolakuntza bat beraien artean, eta taldearen baitan egiten dute lan. Badirudi, edo posible da izatea, ni okerregotea, eta hori izan, alegiaen irakaspena. Orduan orain, dibertitzen nahi zure irakurketarekin, hori da,
oraindik liburua irakurri ez dutalako, ez? Baina, bueno, hau da, hurbilpen bat, inurrien mundura beste puntu batetik ikusita. Baina, saxatu nazulako, esaten dizut hau. Baina, beti pentsa, inurriak beti erakutsi dizkigute adibide, arau bezala, eredu bezala, esate, ez? Langileak batipat, eta humilak. Gauza, ez? Bai, inurriak aipatzen dituzuan ikusten denok, ni pentsa gorrotatzen ditu dela, inurri realak. Gorrotatzen dituzu? Bai, terrazan udan, deno dauzkago terrazak eta landareak eta izaten da infernu bat. Eta badatoz agertu dira. Eta ber ze produktuak erosi, akatzeko eta bar. Baina gero dator, imaginario kolektibo ditzen zaion ze hori. Esopo, La Fontaine, eta gero gure Otxobi edo gure Mogel, Vicenta Mogel, ezta? Eta horre ez esango izu, ni txikitan, baina eske txingurriak nola esate zioten txitxarrari hor gelditzeko eta hotze sakatzeko iruditzen zitzaidan krudela. Eta hor areta mania handiago nien txingurriei. Gero nola kontakizun hauetatik eta nik atera ez, esan nahi ikusi ditut bi testu oso haur literaturako oso egokiak zirela, eta horietako bat zen marikanta, hain zuzen, eta txitxarra, hain zuzen, txitxarra batek lortzen du inurritegian egotea, abez batza bat antolatu nahi dolako inurriak, hori inurriak ere gelditzen dira oso torpe eta oso antipatikoak, hala da, ez da, baina txitxarra oso ondo pasatzen du, eta udaberria hasten denean, ospa, egiten du. Eta horrek eraman nindun, ikustea alegiak, ez da, alegiak, La Fontaine, Samaniego, guzti horiek, eta Esopo. Eta nire harridurerako, benetan, harridurerako izan zen, aurkitzea, Jesukristo baino, 8 edak izan bat mende, edo muy baskones, Ramon, 8 mende baldin bada, 12 mende edo 4 mende, bueno, Esopo da Jesukristo jaio baino lehenago. Alegi hortan, txingurriak zermoia botatzen dio, txitxarrari, baina usten dio pasatzen. Baitu, ze diferentzi, izugarria. Eta 17. mendean, La Fontaine Frantzian eta gero Espainia zabaltzen dan, hain zuzen, alegi hoien bertsioetan, ja txingurria da, benetan krudela, eta ez dio txitxarrari, gainera bertxotan, nola, bertxotan ematen zen hori, orain ez dakit buruz, noski, baina esaten dio, orain arte dantzan nahi bilizera, orain ere, jarraitu dantzan, hil arte, edo, krudela. Eta orduan, 17. mendea, oso moralista, edo oroar literatura moralista azalako ere, eragina handikoa, hori normal, bizi zen garai hortan, eta guri ere, transmititu digutena da, moralismo hori ez da. Eta ez kupidatasuna. Eta azkenian, txingurriak edo, Jesukristo jaino baino leheno mende askorenago, kupidatu egiten dira. Onartzen dute txitxarrea, baina amigo, gero ez. Eta transmitutu zaiguna, bada hori, langile, urretzaia, kutsako, kliente majoak, txarra, eta ni horietako bat naiz, inurrei, txarra. Baina ere berean txitxarra izan nahiko nuke. Norka ez. Nork ez. Bai, nik uste hor, Maite eta Mariasun, lehen aipatu dudan, nik uste dut oso garbi ikusten da Esopo eta ondokoetan ere, baina oso gutxi dakigu, eta 15. mendetik, hain zuzen ere, mendebaldean batez ere kristautasuna nagusitzen, errotzen eta bortizki, ez? Gizartaratzen deneinean, nola moral aldera pasatzen den, eta xingurria bilakatzen da beste gauza bat, eredugarria, Maitek zuk esan duzuna, ez? Beti eredu eta dena, ez? Duela 2 mende, Reaumur zientzialari frantsesa famatuak, filosofoa, matematikoa, botanikoa eta oso espezialista handitzat konsideratua da insektoetan,
Bueno, horre, Hamburg egin zuen meteorologian, termometroa eta temperatura eskalak eta berari zor zaio, baina insektuak ere asko aztertu zituen, eta duela 200 urte baino gehiago. Orduan esaten zuen, kuriosoa dela, gizakiek ez dutela inurrien ganako arbuiorik, eta aldiz beste insekto suerte guziei sekulako arbuio, gorrotoa eta beldurra diotela, baina xinaurriei ez. Orduan hori da 1800 eta pikoko urtetan, ez? Gau, batzuk bada esaten dionik, ezagutu ez zituelako segurazki termitak eta inurri gorriak eta didenak, ez? Eta... Bueno, orain gainera, aste hontako berria da, ez da oso nutritiboak direla, elikagaiak eta gure etorkizuna insektoetan da hola. Hori ere netzako oso berri polita izan da, aste hontan. Txina jaten dutra, baina gula izter, osea, esan hor... Ez dakit zenbat osagaik oso nutritiboa dituztela, insekto guztiak, eta orduan esan nuen, hombre, pues orain ja, horrek beste ikuspuntu bat ematen dit inurri. Bueno, dena prestatzen eta, prestatzen ja, interneten behiratzen, eta hor momentu batian, testu batian ere, aipatzen da, exiton edo, exiton eta Afrikako inurriak eta exiton motakoak eta jo, orduan, benetan hemen, aipatu duzun bezala, Felipe aipatu duzun bezala, sekulako movida dago. Horien artean, horre ere badago, klase altura eta mailak. Eta nunbait, Afrikako zea horiek, abiatzen direnean, moitzen direnean, inbaditzen dituzte, inurrete guztia, eta katu iten dute danak. Baina milioiak, Eta hemen, horrein ez guatzen ze puinetan, hartu behar izan nuen datu hori, ez da? Eta, claro, jerarkia ere nolakoa da, ez da? Erregina ere, ez du besterik egiten, ez? Bueno, behintzaten, ni ez naiz ere aditua horretan, Baina, en fin, badao langilea direnak, arrak, ustez, arrak, gero erregina ere, nire liburuan behintzat agertzen da hori. Golpe zorri jotzen ez duena, hau airikitzen duenean, esaten du, bestiak bere azpian daude, ia pixkat holako esklabismo baten inguruan. Bueno, isilduko gera pixka josan zen, a ber. Ez, bada liburu bat oso interesgarria, ez dakit ez dakit itzulia dagoen euskarara ez, espainolera, francesera pensatzen du baietz, H.G. Wellsek idatzi zuen The Empire of Ants, inurrien imperioa. Eta baita ere, beste zerbait ere bada, Joanni Makowski, hori da Ipar Ameriketako poeta bat, badu poema bat oso famatua inurria deitzen dena, eta orduan horren bitartez egiten du esplorazio bat, bai bere ingurukoa, etxea, bere toaleta, bere gauzako, eta baita ere bere barnekoa. Orduan oso interesgarria eta oso inkietantea. Bai, inkietantea dira insektuak. A ber, besterik... Naturistek ez dute zerbait esan behar? A ber, hor... Irakurri duzunean, hori naturistei buruz, amengo lagun guztiek eskoa jarri izkiate, etiketa dauka naturistana. Eta esan dio, zer buruz da naturistana izan ezik, esan dio. Orduan, iruditu zait, sartu zehala, betiko topiko, iruditu zait topiko xamarra, ondo naturistak egiten dugula, ondo zartzarora iristeko, eta ez dut, nik esan kalderantz ez dela hobeto bizitzeko dela. Eta, janarikin bentako arazoa daukagu, ez da, gainera, epidemi izugarri badago, estatu batuetan izugarriak azken dokumentalak eta ematen dizuztek, eta hemen bai eskoletan da horrela, ez da, janari, benetan, osasunaren aurkakoak egiten ditugu. Eta orduan hori ikutu dit, ez? Inguruko danak ikutu diate eta jende kontxo, insektuen aldekoa, bai, insektua jaten hasiko. Naturista izan naiz, espaldi, baina naturista izan nintzen 2 urtetan eta erabat ados nago, eta bizimodu hori aukeratuko nuke betirako norbait izango banu, Baskaria prestatzeko. Hori garbi daukat. Baina egia da, momentu hortan, auskalo eta zegoeratan, grazia inzidan. Norbera, ez? Nire nago bat ere urruti
ez dut edaten, en fin, baina, bueno, erretzailea naiz, orduan ez naiz naturista oso. Baina aurkakoa Bai, naiz, bale. baina esan nahi dut, bai, momentu hortan igual, momentu batean sentitu nuen hori, ez da norbera bere burua zaintzen edo ondo bizitzeko arrazoi guztia duzu, baina gero nola dagon, eta beti nik uste nire buruan eta nire obran ere beti dago eriotza hor, ez da, eriotzaren itxutasuna, osea ez du bereizten, behia dijoa, hanka jartzen du, pum, osea, zu egon zaitezke ez daki zer, pum, eriotza bukatzen du. Osea, niretzako hildortatik idatzita dago, gehiago, inkarrantzi gehiago ematen, Bai, ez dut behia inozentzia osoz, esaten da bezala, inozentzia osoz, eta zea, hanka jartzen du, Bai, eta guria ez dut ere, harrapatu ba, hori. gaurko berrian, Estatu Batuetan, egon den tornado, pum, pum, fuera. Bai, bai. Eta gu bitartean, ba, tensio altua daukat, edo hobe izango dau, azenarioa jarri. Hori, ez, naturista, ezagutzen hautenak badakite ez, na. Mariasun, ez dakit, besterik? Bai, lasai, Josaje. Bai. Ez que jendea behar du, nahi izan ezkero, Ipuietan, ikusten da, hori, zerbaitengatik destakatu nahi baldin badu, ez du nahi destakatu, nahi du izan, ez? Eta ikusten da enbidia dagoela denbora guztian, ez? Eta beste pasio gehiago ere ikusten dituzu beste ipuietan, enbiriaz aparte? Inbidia nahiko garbi ikusten den nik bintzet, jakurri detenean. Bueno, Baina beste inbidia pasio... eta era berean, nik esango nuke, inbidia hori ukatzeko formak. Ze norbaitek esaten badu, inbidia ematen dit horrek, aizu, gauza garbi daude. Baina eske, inurritegi honetan, eta este gizartean, batuta jendeak ez da kontziente, inbidia diola horri. Baina jokabide batzu ditu, non beste irakurketarik ez da hon, bat izan daiteke ukazioarena, ukatzea, egin duzun hori, admiratu beharrean, ez admiratzea, beste leku batea behiratzea, ningunear, ditzen diguna, osea, ez inbidia, nik uste dut inbidi zuzen eta hori sanoa dala, sanoa diot, psikologikoki ari naiz, ez? Eta hemen berriz, estrategia horietan inbidiakoak, nire lehenago esan dut, baina hemen gazko dago, ze trampetan ibiltzen geran, batzutan kontziente izan gabe ere, baina halako esforzo induenari eberesteraino jundan eta bestia esaten dio, baina horrek ez dauka garrantzi. Garrantziagoa da, barne bidaiarena, eta, esaten du bestia. Eta beste guztia, bai, barne bidaia, klaro. Zaka bestia da, askoz, neka osoago ulertzen. Eta zure galdera zen, beste pasio... Pasio gehiago, ez dakit, orgulloa, edo ira, edo... Ez que nik ez dut horrela idatzi ere, nik idatzi ondoren hausnarketa egin beharko nuke. Nik uste dut beti bezala daola, baina nire ipuietan rekonozitzen dut gauza bera. Esan dut, inkonformismoa. Badaude, txingurri batzuk konformez daudenak. Eta hori gustatzen zait. Eta ipuietan inkonformismo hori. Baizu, batek, hori, artista izan du, balio du antzerkirako. Ez dago. Balio du zeharako, kantorako, ez dago. Baina nahi du, bestia eberestera joan nahi du. Eta bestia, ez dakit, hori, individualismoaren nolabait esateko rebindikazioa, ez da? Niaren zea hori, ez dakit nola deitu. Eta, egia da, hemen ipui hauetan, ateratzen zitzaidan, beste guztia, zanpatzeko hori. Txikia, jaio berria ere, Ramonek irakurri duna, ez da? Zenba denbora daukat bizitzeko, oso importantea da. Jaio bezain pronto jakin behar duzu, karo, baldin badaukazu 24 ordu edo daukazu 2 aste, eta bestia nola ez dakite erantzuten,
gixo, eta zer. Zan edo, galdera, inkonformismoa, hoi dena, pasioa, bestela, osea, ezin dizut erantzun. Nik gehiago rekonozitzen dut hemen beste nire gai batzuk, ez da. Ederki. Ez dakit. Zer iruditzen zaizue, ja? Ordubeteko mikroekitaldi honen amaierara iritsi gara, Mariasun, ikuste? Hor dituzue liburuak, Inurritegia zai, jateko ere bai. Eta, Jateko ere bai? bai, esan duzu, txinatarrek eta jateko ere bai. Oipa, orain urrengoa izango da inurria jaten, Maite? Mila esker, Ramon Agirre, Garikoitz Mendizabal, Mariasun eta zuei, gero arte. Mila esker.